Eta Metropoli Forala saioan, maiatzaren 28ko hauteskunen ondoko negoziazioak izpide, atzo konparaziora, Iruñeko alkate gai Joseba Siron eta Koldo Martinez euki genituen gurekin. EH Bildukoak eta gero Abaikoak. Eta gaur badaukagu Nafarroako Parlamentuko zerrendaburu, EH Bilduko zerrendaburu, Laura Aznal. Egunon, Laura? Egunon, placer bat. Zabiltza. Oso ongi. Deskompresioa. Pixka bat bai, pixka bat bai. Eta oso pozik benetan, bai, bai. Oso pozik ikusi zintugun, Central Cafe antzokian, oholtzara, atera zinelarik, hauteskunde gauean, igande gauean, emaitzen berri emateko, are gehiago, pozik ez ezik, zeharunkiturik ikusi zintugu, tan kaso, pisu handi bat gainetik kenduta? Bai, kanpaina oso intentsoa, izan da, azken urteotan kriston lana egin dugu, eta, bueno, emaitzak ikusita oso, oso pozik nengoen, onartu behar dugulako Euskal Herria osoan emaitza paregabeak lortu ditugula eta Nafarroko emaitzak historikoak direla. Eta orain, esan dezakegu, hirugarren indar politikoa garela Nafarroko parlamentuan, bi parlamentari gehiagorekin, beraz posteko unea izan zen, bai. Gero egonen zen beste faktore bat, ez da, lehendabizikoz zinen zerrenda burua, hor badago presio edo ardura gehitutako bat, ez da, estra bat. Ardura oso, oso handia, baina, bueno, ja askotan komentatu dut, niretzat ore bat izan zen zerrendaburu izatea, eta beti bezala aipatzen dut, ni naiz agian aurpegia, baina atzetik badagoela kriston proiektua, komunitatea, eta oinarri militantea oso, oso sendoa, eta Euskal Herria Bildu oso errotuta dago Nafarroan, hori argi geratu da. Foru parlamenturako hauteskundeetan 55.768 boto lortu zenituzten, gutxi gora bera 5.000 boto gehiago, 9 parlamentari, hau da, 2 parlamentari gehiago, nola baloratzen dituzu emaitzok, arestian hasi zara pixka bat? Ba, oso ongi, kontuan izan da, parte hartzea, ia 5 puntu jeitsi dela, eta ala eta guztiz ere Euskal Herria Bilduk lortu ditu, ia 5.000 boto gehiago, hori da horregatik esaten dut emaitza historikoa dela. Eta zergatik gorakada hori? Nik oso argi daukat. Azken urteotan egindako lanaren esker, egu baino lehenago egon diren pertsonen lanaren esker, eta nik uste dut jendea ikusi duela Euskal Herria Bildurekin adostu denean, eskubidetan aurrera egin dugula eta jendeak irabazi duela. Jendeak balorean jarri du lan hori guztia eta horregatik emaitza hori hauek. Ze garrantzi dauka, gero Abairi aurre hartu izanak? Guretzat, funtsezkoa da, esan bezala, hirugarren indar politikoa izatea Nafarroako parlamentuan, eta esan genuen, erabakigarria izango ginela, eta horrela izan da. 7 ginen, orain 9, eta bueno, bozkatzeko orduan eta adosteko momentuan, horrek badauka garrantzi oso handia. Hor, datu deigarri bat, hauteskunde guztietan errepikatzen dena, eta da, askoz boto gehiago lortzen dituzuela udaletan parlamentuan, baino, aurten izan dira, 68.000 boto udaletan, beraz, 13.000 gehiago parlamentuan, baino, alde hori zergatik? Bai, baina alata guztiz ere, nik uste dut jakinda, arrakala hori egon badago, oraindik, nik uste dut arrakala hori gero eta txikiago dela. Jende askok pentsatzen du oso ongi kudeatzen dugula udaletan, baina nik uste dut jendeak ikusi duela parlamentuan ere kriston lana egin dugula eta gai izan garela gobernuarekin adosteko, eta esan bezala akordio bakoitzean jendeak irabazi du. Bai tokiko entitateak, bai Nafar herritarrok irabazi dugu argita garbi. Hor, badakizu, hiri buruan bizi gara, hiri buruzagian, eta joera daukagu fokoa jartzeko udaletxeko plazan, Iruñeko udalea, baina askoz udal gehiago daude Nafarroan. Oraingoz, non daukazu edo, zenbatetan daukazu alkatetza bermaturik? Bai, gaurkoz, esan dezakegu,
2032 alkatetza kudeatuko ditugula ekainaren 17tik aurrera. Hori ez da gutxi. Horien artean lehenengo aldiz Lekunberrin edota Kabredon, gero Zaraitzu eta Aezkoako juntetako lehendakaritzak ere baditugu eta beste 14 udalerrietan borondatea duten gainerako indar aurrerakoien batera alkatetza kudeatzeko apustua egin dugu. Horietatik 8etan indar bozkatuena izan gara, adibidez Baztanen, Tafallan, Antxoainen, Burlatan, eta beste 6 kasuetan lehenengo indar aurrerakoia izan gara. Iruñan, esate adibidez, Lizarran, Barainainen, Eguesibar. Eta orain kontua da, ea zer gertatzen den horietan guzietan, barkatuko didazu, baina hau egin eta gero orain bai fokoa jarriko dugu Iruñeko udalean, negoziazioak abian dira, zeinean baldintzatuko dituzte negoziazioak Espainiako tokiko hauteskunden emaitzek horietan PSOEk lortu dituen emaitzak askarrek. Gure konpromisoa zalantzarik gabekoa da, gure konpromisoa argia da, argi geratu da, Nafarroak nahi duela gobernu aurrerakoi bat, gobernu ezkertiarrak bat, eta guk prest gaude adosteko eta negoziatzeko premisa batekin. Bide bakarra, bide demokratikoa da. Indar aurrerakoi bozkatuena, lidergoa hartu behar du erakunde guztietan, bai udal askotan, bai Iruñan ere. Eta berme bakarra, eskuinaren aurrean beste gehiengoak sortzeko, berme bakarra da Joseba Asiron alkatetza hartzea da. Hori argi daukagu eta horretarako, azken momentura arte, hitz egingo dugu beste indar guztiekin hori lortzeko. Beti jendearen borondatea errespetatuz. Eta gauzak horrela, zer iruditu zaizu, Elma Saiz, PSN-eko alkategaiaren jarrera, bizkarra eman da, zuen koalizioari? Askotan errepikatzen dut, norbaitek, benetan, eskuinari oparitu nahi badiu gobernua, haiek azaldu beharko diete jendeari zergatia. Haien ardura izango da. Beste esporrin bat egitea, momentu honetan, ezen bidezkoa izango. Iruñak beste gobernu bat merezi du, gobernu aurrerakoi bat, gobernu ezkertiarra eta Joseba Asironek lideratutako gobernua. Lau urtez, alderdi sozialistaren bazkide de facto izan zarete, bai Nafarroko gobernuan, baita Espainiakoan ere. Horren ondotik zergatik atzerakada hau? Atzo bertan komentatu nuen, gu prest jarraitzen dugu eskuinari atea izteko. Hori gure konpromisoa da, baina determinazio berdinarekin aipatzen dugu ez dela bazterkeria garaia. Bada garaia hitz egiteko eta adosteko eta bi baiestapen horiek egin ditugu maila berdinan. Beraz, ikusiko dugu. Elma Saizek iritzia edo jarrera aldatzeko aukerarik ikusten duzu? Ez dakit, Euskal Herria Bilduk esaten duguna egiten dugu, argi dago, eta bueno, PSN-ek egiten badu aipatzen duena, pues guztiok badakigu hori izango da eskuinari gobernua oparitza eta esan bezala haiek azaldu beharko dute. Esan izan duzue, kanpainan hainbatetan, zuen helburu nagusia dela eskuina ez iristea boterera. Hori lortzeko prest zaudete, bestelako biderik aztertzeko, erran nahi baita, Koldo Martinezek, bere eren egungo agerraldian, esan zuela, blokeoak segitzen badu, eta ezpadago akordio horik PSN-eren eta Etxe Bilduren artean, akaso beste bide bat aztertu beharko litzateke. Horrelako bideak aztertzeko prest. Baina Koldo Martinezek aipatu zuena, guretzat oso berri ona dela, esan nahi dut, uko egin zion Elma Saizek proposamenari. Berak, badaki oso ongi, guztiok dakigun bezala, bide hori ez dauka zentzurik, berriro diot, eskuinari gobernua oparitzea izango zen. Beraz, guk espero dugu beste indar aurrerakoiak berdina egitea eta berdina esatea argi eta garbi.
Koldo Martinezek esan zuen, irizpidetzat hartuko dutela, beti botoa ematea indar aurrerakoien artean bozkatuena izan den horri. Hori da. Baina hirugarren bideak ere aipatu zituen, eta hirugarren bide horiek bi izan litezke, Koldo Martinez alkate edo Txema Moleon alkate. Horrelako formulak aztertzeko prest? Zilegi da, esan bezala, indar aurrerakoi bozkatuenak lidergoa hartzea. Hori da gure konpromisoa erakunde guztietan eta bide honetan lan egiten jarraituko dugu azken momentura arte. Azkenean, Joseba Sironek aginte makila hartzen ez badu, nola hartuko du militantziak? Izan ere, kanpainan eman zenuten mezua izan zen, lehen indarra izateko zorian zinetela, lortuko zenutela, alkatetza lortuko zenutela, azkenean ez bada gauzatzen hori zer? Hori zen gure erronka, hori nahi genuen, noski, baina gertatu ez denez, pues, berriro diot, beste batzuek eskuinari oparitu nahi badiote gobernuari, haiei dagokio azalpenak ematea eta jendeak ez lukeela ulertuko uste dut. Eta Asiron Iruñeko alkate ez izateak zein nolako ondorioak eraginak edukiko lituzke Nafarroako gobernua eratzeko negoziazio horietan? Gu jarraitzen dugu lan egiten arlo guztietan eta erakunde guztietan. Eta esan bezala, lehentasunezkoa da, eskuinari atea iztea. Baina esan bezala, bazterkeria garaia ez da. Beraz, hori dena landu beharko dugu datozen egunetan eta datozen asteetan. Txibitek, izan ditu ja bilerak, bai Geroa Bairekin, bai Kontigo Zurekin Nafarroarekin, hori logikotzat ikusten dugu gobernu taldekideekin astea eta bueno, pues esango nuke dena irekita dagoela momentuz. Baina konparaziora Arnaldo Tegik elkarrezketa batean, beste irrati batean esan zuen gerta litekeela Asiron alkate ez izatekotan EH Bildu ez abstenitzea Txibite lehendakari karguaz jabe dadin. Nik errepikatzen dut, bi baieztapen egin ditugu, bi, eta maila berdinean, bazterkeririk, ez? Eta eskuinari, atea, itzi behar dugu guztion artean. Nik uste dut oso ardura handia daukagula indar aurrerako guztiok. Jendeak esan du argi eta garbi, gobernu aurrerakoi bat nahi duela. Hori errespetatu behar dugu. Eta esan nahi du ardurarekin adostu behar dugula guztion artean, jendearen borondatea errespetatzeko. Atzo, zuk esan bezala, egin zituzten lehendabiziko bilerak, PSN-ek Geroa Bairekin lehendabizi, gero Nafarroa Zurekinekin, eta horietan PSN-ek esan zuen ordezkaritza are handiagoa nahi duela gobernuaren barruan, boterea are handiagoa, zer iruditu zitzaizu, jarrera hori? Ba, begira, nik uste dut batzuek eserlekui buruz hitz egiten ari direla eta gu benetan Euskal Herria Bildu jarraitzen dugu herritarron arazoei buruz hitz egiten. Kanpaina bukatu da, baina herritarron kezkak, arazoak jarraitzen dute eta hori da gure lehentasunak. Nik uste dut batzen gaituenari buruz hitz egiteko garaia dela. Pertsonei buruz, kezkei buruz, osasungintzari buruz, enpleguari buruz, arazo guztiak jarraitzen dute, ez dira bukatu, kanpaina bukatu harren. Halaber, kazetarien aitzinean esan zuen, ez duela asmorik EH Bildurekin mai baten bueltan biltzeko, negoziatzeko, balizko abstentzio hori, zer irutu zitzaizun, berrespen hori, lehendik ere hori bera esaten ari baitziren. Pues berrero diot, logikoa da, astea gobernu taldekidekin, baina gure prestutasun osoa, berresten dugu behin eta berriz, azken momentura arte, eta espero dugu adostea, esan bezala, oza, herritar guztiei erantzuna emateko ardurarekin, espero dugu adostea eta hitz egitea, eta... Nola hartzen duzu esan eta aintzat hartuz konparaziora, legealdi honetan aurrekontu guztiak atera dituela aurrera Maria Txibiteren gobernuak zuekin negoziatuta, mai baten bueltan, orain mai baten bueltan biltzeko asmorik edo nahirik edo prestutasunik ez,
Bai, Txibitek nola irakurtzen duzu zergatik jarrera hori? Txibitek dio akordio puntualak lortu ditugula, baina batzutan ahazten zaio gauza asko gertatu direla lau azken lau urteotan. Eta nik dakidanez, aurrekontuak dira, edo aurrekontuen legea garrantzitsuena da parlamentuan. Beraz, onartu behar dugu guztiok, guk erraztu dugu eta egonkortu dugu gobernua eta gure ekarpenek beti balio izan dute eskubidetan aurrera egiteko. Eta hori nik uste dut guztiok dakigula. Beraz, akordio puntualak haratago, nik uste dut gure lana funtsezkoa izan dela, bai kontuak gure aportazioekin, osasungintzan arloan, eskubide sozialen arloan oso garrantzitsuak izan direla, onartzen dute guztiek. Eta gauzak horrela, bueno, badirudi ez duzuela aukerarik izanen gobernuan sartzeko, baina nahiko zenukete eroso zaudete oposizioan, gobernutik horrelako akordioak lotzen kanpotik, badirudi horrek etekin elektorala eman dizuela. Nik beti aipatu dut Euskal Herria Bilduk lan egiten duela lehentasunetan eta edukietan, eta guretzat funtsezkoa ez da gobernuan izatea. Gure lehentasunak zeinek diren oso argi daude. Eskubidetan aurrera egitea, bai hizkuntz eskubidetan ere, sistema publikoak indartzea eta autogobernuan sakontzea eta hainbeste erronka. Eta ez da hain garrantzitsua non, esan genuen, bagoaz irabaztera, baina ez bakarrik parlamentari gehiago izateko edo tazin egotzi gehiago izateko, por cierto, gertatu dela, ere, baina hori ezen gure helburua da pertsonek irabaztea. Eta negoziazioen erritmoari dagokionez, zer espero duzu? Negoziazio hauek luzatzea, luze jotzea, motz jotzea, San Ferminen aurretik, ondotik, beste referentzia badaukagu, aurreraturiko hauteskunde horiek eta hartara uztailaren 23a. Bueno, orain San Ferminetan egongo gara berriz kanpainan. Zer ongi, oso pozik ikusten zaitut. Ze pereza. Baina alata guztiz ere nik uste dut gure ardura dela gobernua osatzea, gobernu aurrerakoi eta ezkertiar bat osatzea ardurarekin. Eta EPEI dagokienez? Ba, ikusiko dugu. Ez dakit, ezin dut esan. Aipatu duzu, badatu zela, hauteskunde horiek, Espainiako gorteetarako hauteskundeak ostailaren 23an, EAJ izan da fitxa Nafarroa mugitzen lehena, eta atzo jakinarazi zuen, proposatuko dituela, Inerariti, Maria Solana, Anika Lujan, eta beste zenbait. Alde horretatik, ja, asitzarete pentsatzen, zeintzu izan daitezkeen hautagaiak EH Bilduren izenean? Oso denbora gutxi daukagu, eta esan bezala tarte bat hartzeko, pizka bat emaitzak ospatzeko eta hori, pues ia ez daukagu. Baina lan egin beharko dugu datozen egunetan tinko eta azkar. Hala ere, nik uste dut Euskal Herria Bildu oso ongi kokatuta badoala urrengo hauteskundetara. Indartsuagoak gara eta hauteskunde hauek guretzat beste erronka bat izango dira. Eta prozedurari dagokionez, nola da kontua, herrialdeko batzarra egin beharko litzateke erabaki hartzeko, nola daukazue hori? Bihar bertan, bihar goizean, badaukago Nafarroako batzarra Antsoainen, eta bueno, gure oinarri militantearekin hitz egingo dugu eta bueno, gauzak mailaren gainean jarriko ditugu. Hau da, lerro artean ongi irakurtzen ari banaiz,
izenak euki badituzue, bihar proposatuko dituzue, eta ez dituzue aurreratuko gure mikrofonen aizenean. Ez dut hori aipatu, baina ulertzen ari nintzen, batzarra barin badaukazue, akaso ia da hor proposatuko direla hautagaiak. Epea motza da, eta lan egin behar dugula esan dut, eta gainera asko lan egin behar dugula esan dut. Bueno, beraz, ez dugu jakinen orain zeintzu izanen diren hautagai horiek. Bada, Laura Aznal, mi esker gurera hurbiltzeagatik. Mila esker zuei. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian.